Ipui 21. Otsoa, aizeria eta tximua. Auzi bat jaikizan otso eta aizereren artean. Otsoak egozten zion, harrapatu ziola berak jateko zeukan bildotza. Aizeriak ukatzen zuen. Nork erabaki zuzen herrierta edo eztabaida hau? Bilatu zuten horretarako tximua. Entzun zituen honek bataren eta bestearen esan eta agiriak. Ez ekarten testigu edo ikuslarik. Ez erizan badatximua aulkian eta eman zuen epai edo sententzia hau. Biok zerate lapur ezagunak, eta inork ez daki norden gezurti eta gaiztoena. Ez du otsoak ekarri bere esanaren agiri edo probantzarik. Bere esan hutsa ez da asko sinistua izateko, eta lege zuzenetan ez zaio sinisterik ematen lapur jakinari. Bestetik, aizeriak ukatuko zuen ostubalu ere, hala, zaudete bakean eta honen besterekin bukatu bidi auzi hau. Badabiok gelditzen zerate burua garbitu gabe, eta zaio gaiztoan. Ipui honek dio, gezurti eta lapurrak ez dutela izan behar sinistuak, gaiztagintza eta okerkizunetan hartua, dala gaiztaginta okertzat ezagutua. Gizonegia zale eta besterik zuzenak guzia daukatela eginda sinistuak izateko. Gizon gaizto eta lapurra, guzia gezurra.